ikusiko dugu galdera mota berri bat galdetegietan jartzeko. Bada numerikoa, eta, bueno, egin alda oso simple, oso errez, edo unitateak sartzen baditugu, bada, konpletikatuko da pizka bat. Azalduko ditut biak, hori, zenbaki normal, arruin batekin, bakarrik zenbaki batekin erantzuten, edo unitateak erabiliz, bale? Venga, beti bezala egingo duguna izango da aktibatu edizioa, eta hemen laugarren atalean, gehituko dut jarduera bat. Jarduera hori izango da galdetegi bat, emango diot izena galdetegiari, hau ez du ikusten ikasleak, orduan jarri aldut nahi dudana, adibidez bat, eta deskribapena, adibidez, eragiketak. Venga, jaitziko naiz, utziko dutara dagoen moduan, eta gorde eta itzuli ikastarora. Venga, sakatuko dut galdetegian, eta hasiko naiz editatzen galderak gehitzeko. Venga, editatu galdetegia, eta gehituko dut galdera bat. Beti bezala, gehitu galdera berria. Venga, izango da matematikakoa, venga, non dagoen, zenbakizkoa, eta izango diot gehitu. Venga, hemen jarrio diot baitare galderaren izena, batuketa egin adibidez, eta hemen baitare jarriko diot orain galdera. Zenbat dira, zenbat da, 8 adibidez, gehi 8. Venga, zenbat da 8, gehi 8. Venga, jaitziko naiz beherantza, eta galdera, momentu batean ja, ematen diot erantzuna, 16 dira, zein dagoen ondo, onartu aldiot errore txiki bat ala ez, hori bakotxak ikusi behar du, baina normalean matematikakoa baldin bada zehatza eskatzen diogu, baina edozein kasutan, honi jarriko diogu 100%, baina edozein kasutan, suposatu, eman aldiegula, pizka bat, hori, errorea oso komplikatua baldin bada ariketa eta errori txiki bat onartzen badiogu, jarri aldiogu, hemen adibidez, bigarren erantzuna 16, berdin, baina hemen emango diot, errorea, bateko errorea, bale? Horrek esan nahi du, onartuko duela baitare 15 eta 17. Baina noski honi, ez diot emango puntuazio osoa, baizik eta adibidez erdia, bale? Normalean hau egingo dugu bakarrik, ez dugu bizitza komplikatuko gehiago, bale? Baina, venga, hemen egingo dugu ja gorde aldaketak. Venga, eta galdera eginda dago, frogatu aldugu, eta ikusi aldugu, 8, 16, bale? Eta egiten badugu, bidali eta baitu, hemen ikusten dugu, osatu gieneko puntu bat eman dio, kalifikatuta dago, eta puntu bat eman dio, bale? Venga, itxiko dugu hau, frogatuko dugu berriro, eta jarriko dugu 15. Venga, bidali eta maitu, eta hemen jarri dio batetik kalifikatua, bale? Gieneko, baina hemen puntuazioa izango da erdia bakarrik, bale? Ez duelako ondo egin guztiz. Editatuko dugu berriro, venga, batuketa egin, editatuko dugu, eta joango gara ikusten orain, honekin ja nahiko izango litzateke, gure galdera egiteko. Badago eginda galdera, eta ja erabilian dugu. Baina ikusiko dugu unitateak erabili nahi baditugu nola egin, bale? Sakatzen badugu unitatearen erabilera, suposatu hori zentimetroak, edo kilometroak, edo kilogramoak, hori unitate bat eskatzen diogula erantzunean. Orduan, hemen unitatearen erabilera agertzen da. Unitateak ez dira ezertarako erabiltzen, hori da horrein egin dudana, ez dira kontutan hartzen, ez dira idatzi behar, ez da zer egin behar. Hemen jarri aldugu aukerakoak dira, baina ez da oso normala, orduan bai jarriko dugu derrigorrezkoa, bale?
jarriko dugu derrigorrezkoa, eta hemen agertzen da unitatearen penalizazioa. Txarto jartzen bada, unitatea zen izango den penalizazioa. Jarri aldu 0,5, galdera erdia, txarto baldin badago unitatea. Ondo jartzen badu zenbakia, baina unitatea txarto, emango dio bakarrik erdia. Venga, eta unitateak sartu behar dira, nola sartu behar diren, testua ikasleak idatzi, edo gero badaude aukerak. Aukeran izkoizteko aukerak eta aterako zaio ikasleari guk jartzen ditugun unitateak aukeratzeko bat, edo zabaltzen den menua. Hori, botoi bat, zabaltzeko, agertzeko unitateak eta berak hortik aukeratzeko. Venga, utziko dugu horrela. Eta hemen, agertuko da non agertzen diren unitateak. Normalean beti atxean, ez da, eskuinean. Baina dirua baldin bada, adibidez, aurretik jartzen da normalean. Utziko dugu horrela, atxetik, eta gordeko digotugu aldaketak. Venga, jaitziko gara berriro. Egingo dugu orain. Bueno, bai, hemen unitateak, zein unitatea izango den ondo dagoena, zentimetro adibidez, jarriko dugu. Venga, eta gorde aldaketak. Egingo dugu berriro orain ikustea, eta jartzen badugu 16 zentimetro idatzi behar du berak, eta, bidaita amaitu, ondo dago, ondo dago eta ondo egin du. Venga, egiten badu berriro eta jartzen badu 16, baina unitaterik gabe, erdia bakarrik emango dio, puntuazio erdia bakarrik. Editatuko dugu berriro galdera, eta orain ikusiko dugu non jarri ikasleari unitateak. Hemen egin ditugu lehen unitatearen erabilera, eta orain unitateak. Esan diogu zentimetroetan egin behar dela, baina behar bada baita ere onartu alditugu, sakatzen badugu, bertan, onartu alditugu, adibidez, metroak, metro. Eta hemen biderkatzailean, noski, jarri beharko dugu metro eta zentimetroen artean dagoen erlazioa, metrotik, zentimetrotik metrotara, jarriko dugu 0, edo 0.0 bat, horrek esan nahi du, bera jartzen baldin badu metroetan, biderkatzaile hori aplikatuko diola. Jarri aldi dugu gehiago, adibidez jartzen badugu dezimetro, biderkatzailea izango litzateke 0.1 bat, 0,1 bat. Ditugu ja, 3 unitate sartuta, gordeko ditugu aldaketak, eta aurre ikusiko dugu galdera. Berriro daukagu hor, 8x8, jarriko dugu 15, 16 eta zentimetro. Venga, bidali eta maitu, ondo, emongo da, horrela eginda. Venga, frogatuko ditugu beste biak, frogatuko dugu berriro, editatuko dugu, eta frogatuko ditugu besteak, beste aukerak aurkezteko edo. Venga, jarriko dugu orduan unitatearen erabilera, orain jarriko dugu aukeratu anezkoitzeko aukeraketa, eta, mendik bertatik, venga, gorde aldaketa, badazpada, eta aurre ikusi. Ikusten duzuenez, hemen orain agertzen zaio aukeratzeko zentimetro, metro edo dezimetro. Venga, eta frogatuko dugu azkenengoa, nola agertu, azkenengo eratan, eta hemen, agertuko zaigo orain, zabaltzen den menua. Venga, egingo dugu gorde aldaketak, eta kasu honetan, aurre ikusten badugu, hemen, berak, idatxe eta gero, aukeratu beharko du, zentimetroak, metroak, neurria. Prestatu dugu galdera, eta orain ikusiko dugu ikasle aldetik, batez ere ikusteko, eman diegun aukera hori errorea edo, ikusteko, aplikatzen duen ondo ala ez, Orain ikasle moduan nago, gela horretan, joango naiz galdetegi horretara, ikasleak egingo du,
orduan sakatuko du, eta hemen, jarriko dugu hori, txarto zegoena, ez da? Txarto, baina erdi txarto. 15 erantzuna ematen baldin badu. Venga, hemen jarriko ditugu zentimetroak, ondo zegoena, eta ikasleak entregatuko du. Amaitu, eta enviar todo y terminar. Vale. Beitu hemen ikusten duzuenez, kalifikazioa eman dio puntua 0,50 sobre bat, vale? Orduan, hemen eman dio bakarrik erdia, vale? 0,5 puntu. Orduan, bai aplikatzen da ondo, hori, eman diogun errore hori.